Urko Arroyo, oso Orkuelak esan bezala orain ezkerregalean, Nacho dago beste aldean. Honek beste abiadura badaukaga, Beste txispa bat. Abel Buades. Baloia ondo ikutu dorain Barakaldo, berriro Buades. Ezkenean atzeraino eramateko. Metola. Rubio. Aldu egin du, alare hor jarraitzen du leian. Berriro berreskuratu dueneko Rubiok. Torres Imandio bakar-bakarrik ezkerregalean Urko Arroyo bularrez jetxi aukera. Jaurtik eta ederra Barakaldoren gola. Asko ikutu dute baloia azkenean Urko Arroyo hori iritsi zaio bularrez jetxi eskubiarekin nola gurutzatu duen indartsu beste zutoinera joanan. Azkenean jokaldiak pixka bat arrisku batzu egartzen diranean, ondo jokatzen danean, eta batez ere askotan atzera pasa bat ematea ze garrantzitsu izaten den jokaldi hobea antolatzeko bestaldetik hor gertatu da, ez? Nei iruditzen jokaldia. Haze zuloa, Bai. Nuntzegoen. Nik zabilanera jundela, pentsatuz zentralari laguntzera junda, pentsatuz berak iskin egingo ziola, eta hor berak kobertura bat emateko gertatzen dara gehiegi jundela, eta oso bakar, eta gero gola hona da, jaurteketa oso nada oinaren kanpoko aldearekin, atesainetik ies egiten du, eta zutoinaren ondoa sartzen.